Kaixo denoi, Etxaldetik Euskaraldira ekimena bihar bukatuko da. Aste honetan zehar izandako bizipenak partekatzeko eskatu digute. Nik parte hartuko dut, eta ara ze prestatu dudan horretarako. Aste osuan zehar, balkoian zintzilik izan dugun honen gainean, etxeko kide guztiek beren bizipenak partekatzeko zerrenda. Nik be parte hartuko dut, eta hau da nik sortu dutena. Kaixo guztioi, nik ere parte hartu dut ekimen honetan eta hauxe da nik egin dudana. Euskara etxe bat dela, zergatik ez imagina, etengabe berritua, naiz eta sortu antzina. Mundu bat dauka beregan, bizi poza maite mina. Asmoen sukalde goxo, amets logela duina. Amaika leio dauzkana, eta balkoi bat jakina, ez txarragoa ez hobea, bakarra da desberdina. Guztion artean eta guztiontzako egina. Guztion artean eta guztiontzako egina. Eta zuek, zuen bizipenak bihar saretan partekatzeko prest? Animatu kontatzera!